bai, bertan ikesten hau gure garunek, gure burmuinak, hizkuntza ezberdinak zelan prozesatzen deusen. Eta zelan juten garen, hizkuntza batetik bestera berbaitzen dugunien. Hori da, esango dugu zuzero horri deustu arrazarela, eta lehenengo ikasketak ere deustun egintzen dituela, zer eta lehenik eta behin behintzat Euskal Filologia ikasi zenuen, eta gero hortik badakit txantxaren bat edo beste ere jasan behar izan duzula, zu izan zarela urrutien iritsi den, inoiz urrutien iritsi den Euskal Filologoa zarela zu, ez? Hori esaten dozti lagunek bromatan, literalki esaten dabe, literalki izan duzena, hori geografikoki urrunen juna zena edo, bai. Euskal Filologia ikesin eban lehengoko deustun, eta gero master bat Donostin, BCB-len, eta gero ja, Abu Dhabin egon nintzen urte bi, eta gero ja estatu batuetan, 8 urte daro iedazia. 8 urte, eta somatzen da azentuan ere, dagoeneko baduzula ez da, ikutu bat, Euskara ere etzaizu aztu, zorionez, zen lau bat hizkuntza kontrolatzen dituzuzuk, beraz, badakizuzuk zer horrek ere zertaz ari zaren, ez da? Bai. Euskara gaztelera, euskara ziataiztu, gaztelera, inglesa eta alemana. Burmuinak hizkuntzak nola prozesatzen dituen, hori ari zara ikertzen, ez? Eta horren gainean batzuetan usteak erdi ustel izaten direla, eta uste ditugunak ez direla benetako, eta hor zu nolaita pista batzuk edo bilatzen bazabiltz, ezta? Argi pikin bat bilatzen, esaten genuen bezala, gu hizkuntzan ari garenean edo hitz egiten ari garenean, gure buruan ze gertatzen den azkartuz, ez? Ze esate baterako, badakigu batzuk gaitasun berezia dutela hizkuntzak ikasteko, eta beste batzuk berriz, torpe xamarrak izaten garela, ez? Eta askotan esaten dugu, bueno, fabrikatik ekarriko du erreztasuna, hori berez hala da, batek hizkuntza ikasteko berezkoa du gaitasuna edo gero landu dezake hori. Bai, neurri handi baten beste gaitasun danatarako moduen, matematikarako, musikarako edo analakorako, guk errealitate biologiko bat dekogu, eta lau jendek dekona berezko trebezia bat gaitasun batzutarako, eta ez beste batzutarako, eta alderantziz, ez da. Orduen fabrikatik badakar guzeu zer, baina gero asko izaten da lantzi. Txikitatik azten baldin bazara hizkuntza bat ikesten, eukingo duzu hizkuntza hori guztiz menperatzeko gaitasune, fabrikatik edo zer dakarzu lebe. Baina, gero zenbat eta berandua bazten zaren ikesten, orduen eta gatsa hoi izango da, eta orduen eta gehiago igarriko da zelako trebezia dekosunzuk berez hizkuntzek ikesteko. Hori da, ze trebezia horiek, beste trebeziak bezala landu beharrekoak direla, ez? Eta hortan oinarrizkoa izango da, bat zuk aipatu bezala gaztetatik hastea, ez? Alik eta azkarren hasteak, eta gero bestetik badakit inmersioaren aldekoa zarela zu, ez? Azken finean hizkuntza horren munduan buru belarri sartzearen aldekoa. Bai, hori espero dut nioz izati aldeko bakarra eta hori izatea jadanik denok dakigun zeuzer, ez da. Azkenien pasatzen dana da, zuk ikesten badozu olako ikasgela inguru baten hizkuntza bat, hizkuntza hori ikesten dozu, ia definizio zerrenda bat izango bazen moduen, txakur esan gure deu lauankatako mamifero bat, ez da. Baina ez deko zu olako jazioza signorik irudizegaz, zuk txakur bat agazeukin dozu zen esperentzizekaz, beste inguruko animalizekaz ikusten dozulako txakurba eta katue antzeko testu ingurutan eta horrela. Orduen gure badozu benetan aberatzak dizen representazioek sortu, eta representazio horrek lotu hitz bategaz edo bestiegaz, zenbat eta inmersio handiago eta zenbat eta estimulu aberaztasun handiago eukin zure inguruen, orduen eta bat errazago izango da hizkuntza ikesti, eta behin ikesitakoen hobeto menperatuko dozu eta hobeto erabiltzeko gehi izango zara. Izan ere esan dugu eleaniztasunean aditua zarela zu, ez dakit nik ele bakarren eta eleanitzen buruak berdin funtzionatzen ote duen? Bai, berez kualitatiboki bai, horregaz esan gure dutena da, ez da elebidunek kategorikoki ezberdin odan mekanismo bat garatuten, ez da. Ez da kontu ezuk hizkuntza bat baldin badakizu zure garunak era batera ingo deuela funtzionatu, eta beste bi o hiru olau hizkuntza ikesten baldin badozuz bestera batera funtzionatuko dauela. Hori barik dana da kuantitatiboki ezberdin izango dana. Zuk pentsa, por ejemplo, hizkuntza bakarra ikesten baldin badozu, eta ume batek bihar baldin badoz demagun. 1000 ordu entzun gazteleranak gehi izateko berak esaldi bat sortuteko, orduen zu elebidune baldin bazara, zelan 1000 ordu horrek igual hilabete baten entzun biharrien 2 hilabetetan entzungo dozu zen, ez da? Ze erdiz euskeraz eta erdiz gazteleraz entzungo dozu, orduen igual motela hau ikesiko dozu berbatan. Orduen alde hortatik, alde kuantitatibo, ezberdintasun kuantitatibo bat dau.
baina kualitatiboki mekanismo eta zelan aukeratzen dugu zen hitzak, zelan sortzen dugu zen esaldizek eta hori berdina da bakarra hau elebidunei zen. Claro, beraz hasi gara aurritziak gezurtatzen, ezta, ze badaude usteak erdi ustel izaten direnak eta batek ala dio, ezta, elebidunak edo eleanitzak motelagoak izanten ote diren eta hain zuzen ere hortxe zuk emandako azalpena, ezta? Kontua da horra iristeko denbora berdina banatu behar baduzu hizkuntza gehiagoren artean, horregatik normala dela hizkuntza bakoitzak oraindik denbora gehiago behar izatea, ez? Nik uste dut aurreiritze handi bat hori dela, elebidunek nolabait motela hauek dizela edo. Eta beste esango nuke uste dut nire inguruen asko entzun duten beste olako erdi ustel bat izen da elebiduneko umieri ez aldi berien bi hizkuntza irakatzi zen ahaztu ingo diz. Eta olako zentzu bat da batzuten o gurasoek batzutan arduratu iten dizia hizkuntza bat baino gehiago berbainezkero umieri o igualaitak hizkuntza bat eta o guraso batek hizkuntza bat eta beste gurasoak beste hizkuntza berbainezkero ia umien aztuko da, no ez dauzen ondo ikesiko edo nahiztu ingo dan eta gero traketxi biliko dan hizkuntza batan eta bestien, ez da. Eta hori da beste nik uste oso aurreiritzi kaltegarri bet, eta hori ikusi zen dugu ez da horrela, eta jentziela zaio goti edeko lau, miek ikesik ezingo deuela, eta dinoten moduen, igual apur begeiz autardako dau, hori, denbora material gitxi hau dauelako hizkuntza bakotzien, baina berez ikesi ez da nahiztuko, ikesi ezingo dauz hizkuntza bizek eta